Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, asteartea da eguzkizpi gutxi batzuk ikusi ditugu, baina gure maila hankamotz dago gaur. Gaur, Maitena Salinas Beiztegi ez da etorri laborategira. Madrilera joan zaigu, baina laister bueltatuko da, ez zaitezte kezkatu. Ba, izu, Madrilen balin badago, ea Izarrazabalgo Josia aurkitzen duen, oraindik galduta ibiliko da Madrilen. Edause komeria Kernabilemen galduta nora ezen Paseritar bat Madrilen Kernabilemen astokin roto dantzaltzen Paseritar bat Madrilen Etxita heldu nahi kongresura. Ba, trikiti doinu hauekin, trikitilari bat aipatu behar dugu gorko egunez jaio zen Tomas Zubizarreta Azkoitiako soinu jotzailea. Ibilbide oparo egin zuen 17 urterekin plazan aurrenekoz jozuenetik Jose Mari Urbieta Egañazpi panderistarekin jozuen askotan eta baita Luis Alberdi Zabalerekin ere. Ba, musikarekin jarraituko dugu. Gaurko egunez jaio zen Mikel Urdangarina basolo. Ez da egi izango ba. Egia da. Bueno, egia da. Wikipedian jartzen duena egia balin bada. 25 urte dira lehen diskoa argitaratu zuenetik aitzetan deiturikoa. Ordutik beste 17 kaleratu ditu. Horrela zaila da bere abesti bat aukeratzea. Bueno, baina aukeratuko dugu. Gainera, laister ospatuko dugu Mikelekin bere urtebetetzea Durangoko azokan. Azaldu ziren Onilak aurte bezala azaltzen zirena ez jakitu ziren ez zerretzekiten. Eta gaur esan digute, naiz gararen estanean Durangoko azokan egongo diren argitalpen bereziak zein izango diren? Aurten kaleratutako Jokin Urainen Txomin aurrera bolie eta Pilar Arteagaren El sabor de México en las cocinas de Euskal Herria argitalpenak adibidez. Zuk uste duzu orain abiatuta afalordurako iritsi gaitezkela Mexikora? Aietzia zuri galdetu. Bai, seguru baietz. La sierra al pie de los magueyales y que me cubra esta tierra que es cuna de hombres cabales. Voz de la guitarra mía. Araba gaurko egunez jaio zen Jorge Negrete mexikar abeslari eta aktorea ranchera eta mariachi musikako abeslari bikaina izateagatik oroitua. El Charro Kantor deitzen zioten askok. Eta abestu eta antzesteaz gain, Mexikoko Errepublikako Zinematografia Ekoizpeneko langileen sindikatua sortu zuen eta aktoren elkarte nazionala berrantolatu zuen. Ba, aktoren elkarte nazionala osatu dezakegu gaurko efemerideekin. Gaurko egunez jaio ziren Sofia Loren, Angie Dickinson, Gina Lollobrigida. Nola da posible? Zinemaren izar handienak egun berean jaio ziren, haze kasualitatea. Tira, trampa egin dut, gaurko egunez Tere jaio zen bizkaitar aktore eta bikoizlea. Berak jarri zien ahotsa Loren Dickinson edo Lollobrigida bezalako aktorei tamalez 2013ko iraiaren 30ean zendu zen. Baina guk jarraitu dezagun zinemarekin. Gaurko egunez jaio zen Mandy Patinkin estatubatuar aktore eta abeslaria. Printzesa Ezkongaia filman Inigo Montoyaren pertsonaia egin zuen. Zenbatetan entzun dudan estatubatuetan Inigo Montoyari buruzko txistean erizen esaterakoan. Bueno, txistea edo pelikularen esaldia, bai. Baina bere lehen papera edozein kasutan, Mandy Patinkinez ari garela, Broadwayko Ebita antzeslanean izan zen, Che Guevara gorpuztu zuelarik.
Gaurko egunez hiltzen Fernando Pessoa, Portugaldar saiakeragile eta olerkari handia. Portugesezko idazlerik garrantzitsuenetakoa da. Modernismoa izan zuen eragin handia zela eta Portugaldar literatura Europara zabaldu zuen. Berak idatzi zuen mensaxen mezua. Joseba Sarrionandiak euskaratu zituen Pessoaren hainbat poema. Lo egiten dut, amets eginez gero esnatzean, ez dakit zen amets egin dudan, lo egiten dut. Amets egin gabe lo eginez gero, ezagutzen ez dudan espazio zabal bateran esnatzen naiz. Oraindik ez dakidanerako esnatzen bai naiz. Hobeda amets egin edo amets egin gabe ordez sekulare ez esnatzea. Zure besotan babesturik maitasuna sekula ez esnatzea edo sekula ez lo hartzea ez dakit zer den hobea, Izan ere gauza asko gertatzen dira lo gauden bitartean. Arrazoi duzu, Euskal Herrian lo ginela errepublika berri bat sortu dute munduan. Barbadosek Isabel Bigarrena erregina ordezkatu du bere estatu buru gisa eta gaurtik aurrera Sandra Mason legelaria izango da herrialdeko lehen presidentea. Hau da, Barbados monarkia bat izatetik errepublika bat izatera pasada. Karibeko uharte honek 1976 urtean independentzia lortu zuen, baina Commonwealth edo nazioen mankomunitatea delakoan geratu zen eta beraz Ingalaterrako monarka estatuburu izaten jarraitzen zuen. Arazorik gabe gertatu da aldaketa hau, are gehiago, Ingalaterrako Charles Printzea han izan da errepublika berri aldarrikatzeko ekitaldian. Sekulako festa egin dute musika eta su artifizialekin eta Twitterretik jarraitzeko aukera egon da. Entzun edo, Sing to me, come on. Hallelujah. I want to give praise with me hundred, singing hallelujah. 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 I want to give praise with me hundred. Aldartea altxadigo honek, Aleluia! Hallelujah. Hallelujah. Errepublikaren lehenengo erabakietako bat izan da Rihanna abeslaria heroi nazional izendatzea. Robin Rihanna Fenty jaiotzez, Barbadoseko abeslari, aktore, modelo, enpresari eta diseinatzailea da. Jarrai dezazula dirdir egiten, arribitxik bezala, esan dio lehen ministroak Rihannari. 2012an argitaratu zuen abestiari erreferentzia egiten. I'm alive, we're like diamonds in the sky. I knew that we'd become one right away. Oh, right away. Errepublika berri bat baldin badago munduan, agian mapak aldatu egin beharko ditugu. Commonwealtherenak seguro. Horren inguruan arituko gara gaur. Mapak izango ditugu izpide. Gaur amaitzen da Traola 30 Days Maps Challenge eta hori aitzakiatzat hartuta mapa oso bitxiak aurkeztuko dizkizuegu. Eta bitxia izango da Juan Ignacio Artxogaren tartea. Ekonomia izango da gaurko gaia. Hasi aurretik gauza bat argi daukagu. Balio handiko gizona dela Artxoaga bera ere. Esango duke. Salmenta txarra egin zendun harimie diruaren orde zerrukirik ez dozu euki erpiek atara dozu zanien bizio danak atrapeu dozu. Duela bi aste, Dona Pellaniz Nieto zuen galderak erantzuten aritu zen, baina ezin izan genizkion galdera guztiak bota. Gaur horiek erantzuten jarraituko du gure emozioterapeutak. Eta Aita Mari dokumentalaren inguruan hariko gara, horrek ere sekulako galderak sortzen dizkigu. Izaskun Arriaranekin hitz egingo dugu ostiraleko estreinoaren harira. Aizu, esan dugu gure maila hankamotz zegoela, beraz, etor dadila gure lehen gonbidatua. Sarradila, nahi duenean Dona gure laborategira. Inigo, esan dezaket nik. Bota? Azaroak 30 ditu, asteartea da, eta bihartik aurrera turroia jan dezakegu! Honek trampa bazuen ongi etorri guztioi bigarren kafera.
Zuekin ikusentzuleok Madrilera joan zaigun Euskal Herriko erregina Maitena Salinas Beiztegi. Arratsaldeon Euskal Herria! Bueno! Hola, erantzungo luke Maitenak. Bai, holako xoxe. Baina ez dago gurekin. Ez dago. Bihar nahi izanezkero turroia jan dezan jaso ere egingo duen emakumea. Alegia entzule bat prest dago, Oiuri, zuri bihar turroia ekartzeko hasi dira galderak. Zein da zure turroi gustokoena? Bueno. Goiuri ez eiza Arandia. Arratsaldeon haze festa. Arratsaldeon, ze gozea. Hizketan ari zaizuen hau, Inigo Asensio Lurbide ez, enaiz Maitena Salinas Beiztegi. Nahiko nuke, baino dena zina bizitzan. 281 garrena duko hor, bigarren kafeak, arratsaldeak 4 eta 11 minutu azaroak, 30. Eta hemen bigara. Baina entzuleak ere hor bestaldean dauzkagu gogoz, eta segituan, Dona Peianiz Nieto eta bestin bat gonbidatu ere gurean izango ditugu. Beraz, plazer baduzue arratsaleko 6ak bitartean hementxe, gurekin bigarren kafean naiz irratiaren sintonian. Eta maite dut turroneroa, edo turroistikoa, edo turrinikoa daukagu, ze hemen txasi zezkigu Goiuri eramango dizut turroia zerezkoa nahi dezu dio Gorkak. Eta Arkakusok erantzun zein da zuen turroi gogokoena, nirea Gijonakoa marroia biguina dena. Eta Gorkak erantzun du, bere maite duta dela Goiurikin konpartitzea turroiak. Olo! Hortarako ekarri egin beharko duzu turroia gure laborategira. Ze momentuz ez daukagu hemen, Ez daukagu. Nere turroiri gustokoena, Rafa txokolategik egiten duena da. Ara, nire turroi gustokoena, ez diogu publizitaterik egingo, baino horrela doratua da, eta letra gorriak ditu, eta txokolatezkoa da, eta, badakizu ezein den. Sutxar, Inigo, sutxar! Sutxarra da hori! Voice of the future, speak to me kindly. Ask for what I want, and somehow it find me. I am woman, Emi Meliren kantu honekin abiatu dugu gaurko saioa. Ez da inbeste kantu hau kaleratu zuela, Goiuri? Zuko kaleratu duzu? Bai, berri xamarra da, eta oso ospetsu egin da TikToken erronka bat egin dutelako, eta hola I am woman, eta, jendeak erabili du irudikatzeko beraientzat zer den emakumei izatea. Eta, abesti hau jarri eta gero argazkitxoak jarri bat abestaren atzean eta, denetarik ikusi dugu. Aserretu dira, entzuleak ez duelako asmatu ze turroi zen doratu letra gorriekin, da esan diate, Inigo, kafe hartu. Ni hili kafe hartzen banabil, hementxe gure entzuleek egin zizkiguten bigarren kafearen katilu pertsonalizatu hauekin. Kaferik honena, entzule honenen katilu honenetan. Wow. Goiuri, zein da zure maite duta? Nere maite duta da Netflixen Fireplace, tximinia jartzen duzunean, agertzen da bideo bat. Eta, da tximinia bat irudikatzen du, eta orduan zuk hoi jartzen duzu telebistan, Wi-Fi-ari esker, Google Chrome edo, erabiltzen duzuen sistemaren bidez. Eta orduan, telebistan jartzen duzu, eta orduan, etxean tximiniarik ez balin badaukazu, Netflixi esker, baduzu. Eta hori da nire maite duta, ze gaina, ez da irudia bakarrik, entzuten da horrela atzetik pixkatula, Ze politia den hori, Kriski. Eta da, zoragarria. Eta, bero sentsazio ematen du, Bero sentsazio ematen du? Bai, ikustearekin, horrekin ja beroa sentitzen duzu. Oso interesgarria da. Behidatu, Netflix esan baukazue, YouTubeen ere badaude horrelako bideoak, baina zuek jarri. Fireplace, 3 hours, edo horrelako gauzak, eta orduan horra gertuko zaizu, eta zoragarria da. Vale, ados. Get it coming on.
ibas a ser para mí. Muy buenos días, te propongo un plan. Soy impulsiva, pero me da igual. Conozco un sitio que... Iritsi da Dona Peian iznitu gure estudiora, eta oraindik, maite duten parte honetan murgildu behar dugu lasai antzera. Quizá mañana quiero cantar cumbia. Desde el primer momento en que te vi, supe que tú ibas a ser para mí. Gaur, maitena ez dagoen ez, Dona Peian izamen gure mailean kokatu dugu privilegiatuen moduan, hemen top. Arratsaldeon Dona. Arratsaldeon leno bezala. Garai batean mai txikiaren inguruan elkartzen ginen, erasen ginen distantziamendu emozionala jartzen hemen, soziala baino emozionala baita. Ez, emozioak mantentzen genituen baina. Pero que la pasa? Rigoberta! Esan dezun moduan italiarra ematen du. Cosa fai, Rigoberta! No tengo muchas ganas de pensar. Nere maite duta da gauza basiko xamar bate, baina atzo gauean, entxegu baten ostean, lehenengo aldiz taldekidekin afaltzera joaten zarenean. Eta oso berandu zen, zizurkilen kebapa zegoen irikita. Wala! Eta kebaparik ere etzuen, zedena jaso zuen, esan zigun, badaukagu jasko frigitua. Txon, kebapa juntzien etetzen un kebapa jan? Oso berandu zen, eta bertako langileek ja garbituta zeukaten donerra. Oiaskoa bai. Baina, oiaskoa gauza erra. Erra, letxua. Eta garagardo batekin entsaio osteko afaritxoak, eta hori ere, zakit, aspaldien nuen egin, ze... ente konfinamendua dala, eta dena estresu ez du xamar, eta ez dakiz zer, eta, proiektu berriekin aritzak ere badu, lehenengo afari bat iristen dela, eta atzuin genuen lehenengo afaria. Eta maite dut hori. Eta Dona Peian iznietoren maite duta zein da? Asko maite dut Altsasu antzezlana. Wow. Bai, igandean jo nintzen ikustea, eta oraindik nago resaka emozionalarekin. Martutenen izan zen? Edo Jareñon? Gaztestenan, bai. Larunbat eta igandean jo nintzen, eta zoragarria izan zen. Oiana Maritorena juntzan, bai. Bai, aurrekoan bere protagonizetako bat izan genuen gurean. Bai. Egoitzen abizena joan zait? Goikotxea? Ez. Egoitza. Hiama. Enbeste jende pasatzen da hemendik. Sánchez, barkatu, Sánchez. Batzuen bigarren abizenak ere ikasten ditugu, baino. Egoitz Sánchez. Y a ver qué pasa, y a ver qué pasa, y a ver qué pasa. Horixek gure maite dutak, eta segituan Donarekin bagoaz, hainbat eta hainbat zuen galdera erantzuteraz erantzun galdutzi genituen, eizu. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. March crops dying neath the dead sun. We've been praying but no good comes. Dogs howling, the home stripped bare. We've been worried, but now we're scared. People come for comfort or just to come. Taste the dark, sticky potion, or hear the drums. Hands raised to Yahweh to bring the rain down. Comes crawling across the dry fields like a dark shroud. Rainmaker,
etzen hau bilatzen genuen kantua, baina Bruce Springsteenen Rainmaker hau ere gustatu zaio Donari, beraz. Urrezko danborrerako proposatu dute. Ez da lehenengo aldi izango, edo bai? Ez dut uste. Gehiagotan gertatu da hori. Ez dakit, baina ez dakit, bai. Euki zuen, urrezko danborra Donostiako udalak entregatzen duen, eta gizarte zibilaren besia behar lukeen, eta bueno, horre hondi esaltxasko, nork aukeratu, nork ez, nork proposatu, zehaute, eta Bruce Springsteenek Donostiako hiriarekin, esango nuke, orain dela urte batzuk ukizuela alako harreman estuagoa, hainbat urtetan jarraian etorri zelako jotzera, bere oporraldiak eta ere Donostian egiteko joera izan zuelako, eta aipatzen zuen, harritzen ziola, munduko edo zintokitara joan eta mundu guztia gainean zuela. Autografo eske, argazki eske. Donostiara etorrira, jendeak begiratzen ziola, baina paken uzten ziola. Ezagun egiten zaita anekdota. Eta familia, behaz ondo hemen, haizu jende hau. Eta gero jendeak jutu zela oso respetu handi zela, Bruce, one photo please, eta buena, vale, eta baina oso pakian utzen, ondartzan zeudenean bere jentu haietan, baina horretzala ara juten porsako matea, eta... Bueno, beste 75 izen proposatu dituzte, beraz, Bruce hor lehia badu. Ikusiko dugu zer gertatzen den. Dona Peian Nieto emozioterapeutarrekin, atzo asko hitz egin genizuen, Donari buruz egiten dutenaren inguruan, eta eurekin nola harremanetan jarri, beraz, norbaitek harremanetan jartzeko zalantzari badu esan genizuen, jarri gurekin harremanetan, da lotuko zaituztegu, bestela ere, aprobetxatu gaur bezalako momentuak, galderak botatzeko, eta lenguan ere Donak aipatu zuen, ez dugula terapia egingo, terapia prozesu luze bada, eta beste modu batera landu beharrekoa, baina, emozioterapia batean ager daitezken zenbait zalantza, galdera eta bar, erantzun edo pixkat argibidatzuk edo emango genituela. Aurreko zure bisitan Dona duela 2 aste. Batzuk aipatu genituen, geratu itzaizkigun batzuk aipatu gabe, eta hoiei helduko digu. Hori da. Biz. Zer zaila, horrein bakarrik egin barre saioa. Eta galderak irakur ditzaket, baina erantzunak eman ez da ginola egin. Abertzik hasi ez du. Ez nola esan lagun bati espazioa behar duzula, bere ezkortasun pesimismoak itotzen zaituelako. Ez dakit. Mesedez, Donak erantzun dezu. Bale, venga. Orduan nola esan barretu hain, Donan izena 5 aldizan liberatzeko? Dona. 6 aldiz izan dut. Arnasa hartzen, ez deon arnasa hartzen. Goiuri. Eskerrik asko. Bale, irakurri zu lehenengo galdera. Bale, lehenengo galderan. Nola esan lagun bati espazioa behar duzula, bere ezkortasun edo pesimismoak itotzen zaituenean. Eta nik aitortu behar dizue, entzule honen galderarekin bat natorrela, zen niri ere gertatu izan zait. Batzuetan inguruko norbait beti dagoenean ez, beti oso ezkor, eta beti munduan ere aurka dago, eta unibertsoan ere aurka dago, eta zuek nire aurka zaudete, batzuetan behar izan dudala, deskantxu txiki bat, ze energia txupaten deazu. Harry Potterreko dementoreko ezela. Badago, nik entzun dute hau nire giroan, nire lagun artean, eta ezagunen artean ere bai da zerbait, gertatzen dena, eta galdera bikaina da. Nik hemen ikusten dudana da, harremanetan gertatzen den zerbait, ez? Askotan sinisten dugu harreman bat dela ematea, eta harreman bat da ematea, eta beste partea da jasotzea. Eta jasotze egun hori, izan dezakegu gustoko edo ez. Ez dugunean gustoko edo ez dugunean on egiten oso garrantzitsua da guk geuk limite jartzea. Ze bestela, hartzen dugu dementoreak bezala. Dementoreak hor daude beti, baina guk iten dioguna da baimena eman gure barruan sartzeko. Eta importante da limite jartzea. Limiteak beti nik esaten dut daudera edo jartzen direla kanporaka, hau da, ez naiz galdetuko zurekin, ez den nahi hau entzun, mesedez iso, edo, era askotariko limiteak jarratitzazkegu, eta besteak barruraka, hau da, nik entzun dezaket, nik egon naiteke norbaitekin ratu bat pasatzen zeina agian, ez da niretzako plazenteroena, baino barruan emozionalki limite batzuk jartzen ditut. Hori da, pixka eta abstraktuagoa eta oso emozionala, askotan zailagoa da, eta errexena da, esatea ez nahi zurekin gelditzen, edo
estremotan jartzen naiz, edo bukatzen da gure harremana, edo ez zaitut berriro ikusi nahi, edo jasta, ez? Eta, bueno, pues, ala baldin bada, ala da, eta batzutan hori behar dugu, eta ez da zer gertatzen, eta ala baldin bada, pues, onerako izango dela pentsatzen dut. Orduan, alde batetik hori ikusten dut, goazen jabetzea, guk behar ditugula ere limite batzuk, eta ditugula limitazio batzuk, ez gaudela beti euneko jasotzeko prest eta emateko prest, ez? Batzutan, pues, ez dut nahi, ezakat gogorik, edo honek ez dit ondo egiten, eta esango dut ezetz. Ezetz hori edo limite hori izan daiteke kanporaka, hau da, ez den nahi hau entzun, pues, gaur ez nago gelditzeko, edo egon naiteke norbaitekin, zeina kontatzeit bere pues, ezkortasuna penak edo dena helakoa, eta nik barrutik limite bat jartzen dut. Hau da, ez dut emozionalki hori etxera eramaten. Egoten naiz hor, eta nagon bitartean pues, empatizatu dezaket jiji jaja edo negar nahi dezuena sortatzen dena, baina jasta, bukatzen da, eta ni nire bizitzara bueltatzen naiz. Nire bizitza emozionala, mentala eta fisikoa, ez? Eta hori oso importantea da, askotan harremanetan ahaztu egiten dugu, hartzen dugun hori ez degunean gustoko edo plazerra ematen ez degunean, edo ez degunean nahi limitea jartzea. Orduan, bueno, oso importantea da, bakoitzak edo norberaren limite hoiek, edo limitazio hoiek, honeaino iristen naiz, ezagutzea eta errespetatzea eta horren jabe egitea, ez itxoin besteak konturatzea. Ze askotan egiten duguna da, pixkate biktimaren rolean sartzen gea, eta ez diot esango, ze beldurra emate dit esateak, eta orduan hasten naiz eskusak bilatzen, edo aurpegitxoa jartzen, edo esaten ez dakize, hau da, egiten sartzen den geha hor edo forzatzen dugu harremana, bestea kontuatu dadi ni esateko edo adirazteko gai ez naizena, ez? Eta nik hor beti eskatzen dut ardura, bai? Eta bai, ardura hartzea, batzutan pixutxoa da, baina da harremanetan niretzako pues, oberena, ez? Eta sanoena. Eta nola esaten diogun horbaitei, behitu, ez den nahi oraintxe bertan gelditu, ni limitea jartzeak orduan beti gomendatzen dut estremotara ez pasatzea. Askotan iten duguna da, ez diogu momentuan esaten, hau da, hasi naiz kargatzen eta itxoiten dut pixka bat. Gehiago kargatzen naiz, azkenean janago saturatuta eta ze egiten dut, dena moztu. Jasta, behar ditut oporrak, baina 2 hilabetekoak, 3 hilabetekoak, urte betekoak. Orduan ez kontuz ez iritsi horretara. Hasten zaretenean, kargatzen edo sentitzen limite txiki bat behar dezuela, komentatu, nola esaten da hori? Nik hor egiten diot dei asertibitateari. Bai, zer da asertibitatea, zer da hitzpotolo hau, orain dela urte batzuk oso modan jarri zana, badu zentzua modan jarri izatea eta nik posten naiz, baina bueno, askotan ez dena ulertu, ez? Azkenean, denok ditugu beharrak, denok ditugu nahiak, denok ditugu emozioak, denok ditugu pentsamendu batzuk, denok ditugu eskubideak. Eta askotan, hoiek, ez dira bateratzen bestenekin. Hau da, nik nahi dut zinemara joan, eta zuek nahi dezue batak ondartzara eta besteak mendira. Orduan, zer egiten dugu nola negoziatzen dugu hau, ez? Hor zuertatzen dira gatazkak. Edo nik maite zaitut, eta zuk ni ez. Edo nik behar dut deskantsua, eta zu behar dezu dibertsioa, eta euforia hori bizi, ez? Orduan, hor askotan gatazka sortzen dira ze inposaketetan sartzen gara. Orduan, beti egiten duguzak nahi dezuna, inoiz ez nahi dudana, edo olako gauzak. Orduan, asertibitateak ze esaten digun, bi pertsona edo harreman baten bi alde horiek dituzten emozio, sentimendu, pentsamendu, eskubide, behar nahi desio, balio berdina dutela. Orduan, nik uler zaitzaket, edo uler dezaket bestea, esan ez, ulertzen dut, behar dezula, oraintxe bertan, norbait hitz egiteko, eta pesimismo hori botatzeko, zehala sentitzen zea, eta ni honela sentitzen naiz. Nik behar dut, oraintxe bertan, deskantxoa, behar dut pixkate, ezin zaitut entzun, ni ez banago ondo. Ez, orduan, ni honela sentitzen naiz. Ez dut esaten nerea garrantzitsuagoa dela, baina ere ez dut esaten zurea garrantzitsuagoa denik. Orduan hor dago, puntu bat nun, balidatzen ditugu asertibitatearen bitartez, edo asertibitateak esaten duna da, balidatzea bi alde hoien
nahiak, desirak, sentimenduak, emozioak, beharrak, pentsamenduak eta eskubideak, eta hor ze suertatzen da, estenatoki bat, nun eman daiteken negoziak, eta batez, ze egiten dugu. Eta, bueno, pues horrek berriz ere eskatzen du ardura. Orduan nik galdera honi ala erantzungo nioke. Oso importantea limite horiek jartzea, norberena honeaino, eta jakin mundu guztia dakagula eskubide hori ere adierazteko besteari. Baina ez du esan nahi bestearen gainetik gaudenik. Bale, ze ere ez, bestea ez dago gure gainetik. Ai, gixajoa, eske hain gaizki dago ulertu behar dio dela, eta nik nire movida guztiak alde batera utzi. Kontuz, ze hori da bestea biktima bezala ikustea, eta hori oso arriskutsua da. Askotan mentxatzen, ze pertsona hona naiz, ez. Hori gaia bestea biktimizatzen, eta ez da bat ere onuragarria. Bestearentzat, ez harremanarentzat. Aurrekoan lagun bati esan nion, dio Gorkak, ez hitzai dela gauza bat gustatzen eta atrebitu egin non, eta azepakean eretzako. Noski, nik uste donak limiteak jartzea esaten duenean, noski ez direla limite fisikoak, baizik eta esatea izu onaino, uste dut hemen, ni gaizki sentitzen ari naizela, edo hau ez dela justuan eretzat, edo hau ez du dela onartzen zuk plazaratzen duzun bezala, edo hau ez dela horrela, ez? Eta, pixket, norberak bere zaintzan ere, jarri behar dituela muga horiek, baina muga horiek noski, normalean, berbalak dira, esan ez, hau horrela sentitzen dut, edo horrela sentinezake, hobeto sentininteke hau egingo bazenu, edo giro horretan. Hau behar dut, eskertuko nizuke hau egitea, haizu, behitu, honek ez dit laguntzen, probatu ezakezu hau egiten? Edo zeiru itzen zezu hau egiten baldin badegu urrengorako? Horrelakoak batzutan askotan, erlaxatzen duz, askotan sentitzen dugu gure burua, pixkat, berekoi bezala edo inposatzaile bezala, ez? Inposatzen diot besteari, orduan, inposatu beharren eskatu. Eskatzea zoragarria da, eta nik uste, hor badagola, sortzen dela, hartu eman oso polita sor daitekela, ez? Biba dona, Jon Lizek, eta arratsaldeon bestoi. Arratsaldeon, Jon Liz. Jon Liz, gero zuri buruz hitz egin behar du. Abixatuta zaude. Bai? Bai. Aipatu nahiko nuke, ere bai, askotan, hitz egiten egea komunikatzeaz, hitzez. Limitea jartzea honeaino, hau ez dut nahi, edo honela nahiko nuke, hau eskatzea izut, edo dena helakoa. Askotan ere bai, limiteak esan nahi du ez egiteak. Hau da, dona beti prest dago entzuteko. Orduan egun batean, norbait dator dona gauza bat komentatu nahi dizut. Liatuta nago, edo komentatzen dit, esate ditu, behitu, ulertzen dut, entzuten zaitut, baina ez dizut salbatuko, ezin dugu bestea salbatu. Orduan, hori baldin bada, ere bai, gure gatazka bestea salbatzea, hor ere bai, askotan egin dezakegu entzun, eta listo, eta ez egin. Lehenengo gauza ezin dugu bestea salbatu. Orduan, ez badegu nahi entzun, ere esan dezakegu, ez nago presentzuteko, edo, batzutan, ez egiteak ere limite bat jartzea da. Oso garbi geratu dela, ez? Bai, oso ona. Gure entzulea hau gustora geratuko zen. Baina, baditugu galdera gehiago, zer? Erantzun diozu Jon Lizi, bale. Bai, erantzun diot. Entzule batek galdetu dugu noiz hitz egin behar genuen berataz, eta bale. Gutxi gora bera, 5 eta 4 den, hor... Inguru horretan. Inguru horretan, bai, ikusiko duzu. Gauza honak edo txarrak diren, ez dakigu. Ui, ama. Bai, jarraitu ezagun galderekin. Venga, bigarren galdera. Ezerk ez nau motibatzen, apatia sentitzen dut, nola konpondu? Bale, hemen arreta deitzen dit neri nola konpondu. Eta hemen esaten dit, kontuz amonaren konponketa errazekin. Zerkin amonaren? Adibidez. Amumaren. Hau soituta gaude, min bat dut, arazo bat dut, jazta. Eta hilabete bat darama arazo hau hortikan, konpondu gabe, bla, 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 eta orduan jazten geha larritzen. Segun ze sakontasuna duen arazoak, beharko du sakontasun handia edo txikiagoa konponketak ere bai. Orduan, nola konpondu? Konpondu hitzak, nola ni
ez dakiz esan nahi duen pertsona honek, baina esango nuke nola landu, ez? Vale, ze gauzak konpondu, bueno, pues, bai, konpontzen da zerbait hautsi egiten denean. Orduan pertsona apatikoa dagoen pertsona hori, ez zaude hautsita, vale? Orduan desajuste bat dago hor, eta desajusteak landu egiten dira. Orduan, ere bai, nola ikusten dugun gure burua, nola ikusten ditugu gure zailtasunak eta gure arazoak asko egiten du. Vale? Ostra, hautsitanago, hau konpondu behar dut, hau ezin dut ala bizi, eta nik emozioak edo ditugun arazoak lantzen dudanera da, zerbait gertatzen zaigunean lehenengo hortaz jabetu, hori hartu, onartu, bizi, eta hor hasten gara lantzen. Hasten baldin badea, ez dut nahi sentitu, ez dut nahi onartu, orduan sartzen gara konponketan. Hautsitanago eta konpondu behar dut. Orduan, bueno, pues hor, bai, atentzioa jarri eta, bueno, ez gaude hautsitak, desajustatu egiten gera, nire askotan esaten dut, ez, pues kontrakturatzen gera emozionalki, eta juten gara masajistara, pixka jartzen gaitu horekan, eta berriz ere bizitzan, eta horrela, pues egunero, ez? Beraz, apatiarentzat ez dago ez txerto, ez pilularik. Ez dago ezertarako. Orduan, inbar dena da, konstiente izan zegertatzen zaigun hortaz, eta aldaketarako bidea sortu, eta horrek eskatzen du, ardura, vale? Askatasuna izateko ardura izan behar dugu, eta lan pixka bat, ez? Orduan, bueno, batez ere konpondu horrek arreta deitzen dialako. Hemen ere esan, Asensio, zuk esan dezun bezala, hau ez da terapia bat, beraz nik emango dut hemen kontseio batzuk edo ikusten dudana, orduan, apatia hori oso sakona baldin bada, desmotivazio izugarria baldin bada, igual profesional baten gana jutea, litzake bide bat, ez, azteko, eta norbaitek ere ikustea, zein dan arazoa hor bereziki, ze apatia, da zerbait oso abstraktua. Gauz asko dira. Hori, izan daitezke... Abiatu daiteke nekea bezain gauza natural batetik, edo auskalo, edo argi faltatik, honek ere eragiten digu, eta gauz asko, baina egon daiteke zerbait igual sakonagoa, korapilatugoa, edo arazo... Bereziki gaur egun, adituek dio denez, pandemiaren albo kalteetako bat da apatia hori. Gauzak aldatu dira, gizartea aldatu da, eta kostatzen nahi zaigu, edo, bueno, aukera badago, ez, kostatzea gure burua hor kokatzea. Aldaketa honen barruan, ez? Gauzak ez dira leheno bezala, eta batean, non kokatzen naiz. Eta pixkat, nik hori da ikusten dudana, ez? Nik esango nioke pertsona honi begiratzea bere ingurura, zer dakan inguruan, zer da zehazki ez diona motibatzen, ezerk ez nau motibatzen, ni beti esatet, nik askotan esaten dut, beti eta inoiz dena ezer ez da existitzen. Vale? Esaten dugunean, beti ezin du izan. Inoiz ezin du izan. Dena, eske ezin da. Donarekin ikasi dugu, absolutuak ez direla existitzen. Ez beti eta ez inoiz, ez ondo eta gaizki, horrelakoak. Orduan, ezerk ez da motibatzen, zehaztu, guazen zehaztea, ez? Horrek asko laguntzen dut, hori terapian adibidez landu egiten den zerbait da, ez? Zerk ez zaitu bereziki motibatzen, eta hor, nik bai esango nuke agian, edo begirada bat botako nioke pertsona hori zein da oraintxe bertan, ez? Eta noiz hasi da desmotivazioa, hau ze, askotan hori aldaketekin, kanpo aldaketekin eta barne aldaketekin gertatzai desajustatu egiten gara ere bai. Bapatean, ni aldatu naiz gu aldatzen gea. Ze uste dugu, emezertzu urtetatik berdina naiz. Ez maitea, ez zingea berdinak izan, eta eskerrak. Eta eskerrak, madre mía de mi vida. Oso importantea da. Madre mía de mi vida. Barrutik atea zait. Kontuatu naiz bai. Hori nire amak esango zuen. Despierto y delante no hay nada. Hain dut musikarekin gora, baina ez dakit ona zerbait azpimarratu nahi zenuen. Gauza asko ditut esatu. Bota. Hori, batez ere ikustea noiz hasi den desmotivazio hori eta ze aldatu dan hortik hone arte. Eta zer aldatu dan pertsona horrengan. Ze, askotan, gu aldatzen goazen inean, gure ingurua agian ez da abiadura horretan edo modu horretara aldatzen. Orduan, ez baldin bada aldatzen, ez dugu gure tokia bilatzen. Eta nahi ditugu gauzak beti bezala izatea, baina guiaz gea beti bezala.
Eta hori berdina gertatu daiteke alrebes. Hau da, ni naiz ni, baina ingurua dago oso aldatua, eta ja ez dut nire burua hor bilatzen, da bueno, pues hor askotan antsietatea sor daiteke eta bar, baino edo apatia ere bai, ez motivazioa, ez? Batean ez dut gustoko hau, ez dut enkajatzen hemen orduan. Bueno, pues hortikan begiratzea ber zerbait aurkitzen duen, eta ez badu zer aurkitzen eta ez badaki ze pauso eman, hor bai nik esango nuke bagian sakonagoa dela eta orduan hor laguntza behar degula batzutan eta laguntza eskatzea dela zoragarria. Pienso en ti como si existieras, dibujo tu piel siempre a mi manera. Dime dónde estás, sal de mi cabeza y ven a mí. Ze abesti ona. Hau bai aukeratu dudanak. Eske zoragarri bezan zait. Jarraituko dugu. Hirugarren galderan bila joango gea? Venga, guazen. Nik eta ingurukoek dolua desberdin kudeatzen dugu. Eta beraien kudeatzeko erak haserretu egiten hau. Hemen gomendatu genuen aurrekoan doluaren atal bat bazegoela. Bai, ezta? Bai. Hitz egin dugu. Ez hau... Galdera bera ez, baino dolua agertu zen beste modu batera. Batean etorri zait flash bat. Bai, eta esan genuen, badagoela, hemen bigarren kafea dolua edition, badagoela, eta jartzen baldin badezue hor Googleen eta bilatzaileetan. Ekainak, 20? 17. Bai, berriz ere esango dizuegu, dolua bigarren kafea jartzen baduzue, Irune Aranguren Barragan eta Dona Peianiz Nietok eskaini ziguten maixu lana entzuteko aukera daukazue doluaren inguruan eta hortik aurrera noski profesionalen beharra badin baduzue ere, hori beste kontua da, baina bertan argile batzuk, gomendio batzuk, pixkate zuen buruare ulertzen lagun diezazueketen hainbat gomendio eta zertzela da, eman zituzten eta hortxe dituz, ala eta goziz ere, Donak galdera erantzongo du, lasai, zerbait esango digu. Aprobetxatuko dugu hemen nagola, ez? Hori da. Bueno, hemen ikusten badezue doluaren inguruko, egin genuen elkarrezketa edo saioa, ikusiko ez du, Irunek asko azpimarratzen dula, dolua prozesu dinamikoa dela, eta dolu bakoitza mundu bat dela, eta hala izan behar duela, eta zoragarria dela hori. Osea, pertsona bakoitza, gara mundu bat, eta bizitzen dugun guztia, unibertso bat bilakatzen da dolua ere bai. Orduan, evidentemente, bakoitzak bizitzen du dolua era batea. Hemen, ni bai hartuko nuke eta iruditzen zait, hemen interpretatzen ari naiz, noski, pertsona honen gatazka edo galdera da, honek haserretzen nago, ez? Ez, besteen dolua egiteko era aldatu nahi dut. Ez, baizik, claro. Bai, ezin dugu aldatu, baldima da hori horratzean dagona, ezin dugu aldatu, bakoitzak bizitzen dugu mundua era batea eta dolua ere bai. Beraz goazen hitz egitea haserreaz. Hain beste kostatzen zaigun emozioa, eta ni azken aldean esaten nahi naizela, hain naizela pakeak egiten edo pixkate maite mintzen haserrearekin. Haserrea aldarrikatzen. Hori da, apologia pixkatitzen. Eta haserrea dator, gu ez garenean gai limite batzuk jartzeko. Hau da, isildu egiten naizenean gauza batzutaz. Nahi dudanean zerbait nere erara egitea eta ez dudanean lortzen. Esan nahi dudanean zerbait eta nahi naizenean gai, besteari moztu nahi dudanean zerbait eta ez naizenean gai esaten edo egiten nere era ez haserretuan, intentsitate emozional hori gabe, haserrea da eta esaten du, maitia, lasai, nik lagunduko dizut. Haserrea da energia bat oso esplosiboa, kanporaka dijoana eta limite batzuk jartzen edo gauza batzuk adierazten laguntzen diguna. Baina bere era da oso suntsitzailea, orduan ze egiten du, bere eran, batzutan pikutara bidaltzen bestea edo jukatzen, energia bat erabiltzen suntsitzailea dena eta askotan gertatzen eta gizarte honetan orokorrean ez dena onartzen, ez? Orduan, zer ari zera gordetzen barruan etzerana gai esaten era ez asertu batean, era asertibo batean esan genuke, ez? Esaten naizu, zure dolua bizitzeko era hau da, baina nik hau behar dut, hau nahi dut, eta
eta hau aldarrikatzen dut, ez? Ez dakit zertaz ari dan zehazki, ze ez ditu adibideak ematen, baino adibideat asmatuko dut. Nik, imaginatu, Asensiotani gaudela dolu batean, eta Asensiok dolu hori bizitzen du, galdutako pertsona horren argazkiak etengabe ikusten, eta begiradona, eta zakize, eta nik ez dut hori behar. Vale? Ze berak behar badu hori, bere dolua elaboratzeko, nik agian ez dut hori behar, eta orduan, esaten diot, eske ez ditut nahi argazkiak ikusi, ze mina ematen dit, edo ez dut nahi, edo oraintxe bertan ez nago honetarako prest. Vale? Hor, gertatu daiteke, Asensiok hori ez ulertzea. Esatea, baino nola, ez? Hau zoragarria da, hau egin behar dugu, gaina ze gertatzen da, askotan gure egia, bihurtzen dugula egi unibertsala. Hau hola da, hau hala egin behar da. Eta beltatu behar geha lurrera, eta jakin hori ez dela hola. Vale? Bakoitzak du beri egia, eta gainera, dolu prozesu batean are gehiago. Oso intimoa da, orduan bakoitza behar du bere bidea, orduan, besteak ez badu onartzen, zuk zure espazio hori behar dezula, edo zuk zure bide hori behar dezula, behintzat zuk onartu. Onartu ezagun bakoitza gurea, eta, besteak ez nago onartzen, baina ni jarraituko ditut limite hauek mantentzen on egiten dialako. Naiz eta saia izan, mingarria dan batzutan, maite dugun pertsonekin gertatzen denean, ez? Eta errespetatu dezagun besteak hala bizitzen dula dolua. Eta askotan, dolua, Irunek esaten duen bezala, edo esantzun bezala, esaten du, porque beti esaten du, doluak dinamikoak direnez, aldatu egiten dira. Eta ni orain, ezakit, behar baldin badut hilabetez, pertsona hortaz ez hitz egin, parrandan atera, eta ezakize, gertatu daiteke hilabete batera, hasten naizela konektatzen beste zerbaitekin. Baina ez naiz konektatzen hasiko hori bizitzen ez baldin badut. Zer gertatzen da, pasatzen baldin baditut, pasatzen baldin badet etapa mingarri batean denbora asko, hor agian kaltetu egiten du nire burua, eta ingurukoak, hor bai kontu zibili bar gehala, baina badaude, dinamikoa den horretan aldaketak ematen baldin badia, interesgarria da, ez estankatzea, baina batzutan dinamikotasun hori pasatzen dugu denbora, ezakit, igual agian hilabeteak edo urte batzuk edo urte bat pixkat fase batean edo, ez? Orduan, onartu zazuzuk behar dezuna, limite horiek jarri eta onartu ezazu ere besteak bere prozesua behar dula, eta agian ez dula onartzen zurea. Orduan, zuk egiten baldin badezu onarpen lan hori jaize asko egiten sistema horretan, talde horretan. Nik gomendio hori ematen dut, jakinda ez dela erresa besteen apoio hori ez izatea. Vale, orduan hor ere bai daude dolu taldeak, daude plataforma ezberdinak, non laguntza eskatu ezakezun. Eta kaso hemen dona, dolua ere elkarbanatu behar badugu batzutan erresagoa dala gure dolua bizitzeko modu horri heltzea, gure dolua ez duen norbaitekin. Eta batzutan nahi dugu, ez? Dolu hori elkarbanatu, dolua duen beste norbaitekin, baina hor da talka, bakoitzak dolu hori nolabait kudeatu nahi duelako, ez? Eta guk modu batera bizi nahi badugu, akaso gongo da inguruan norbait, ez dakit, dolu horren sakontasun berdinean ez dagoena, beste modu batera eraman dezakena, eta preste egon daitekena beren mugak lausotzeko, zuri laguntzeko. Baina dolu betean dagoen norbaiti, zure dolua bizi arazten saiatzea, oso zaila da. Oso gorra. Bai, porque dolua, batzutan, puntu batzutan kointzitzen badute ere oso zaila da dolu prozesu osoan berdina izatea. Eta bai, zuk diozuna, askotan, segun nolakoa garen, segun ze dolu aidigean bizitzen, segun milaka gauza, dolu batean, edo dolu antzeko bat, ez du bizi, ez duen pertsona bat izatea bide lagun, egiten zaigu pixkat, azalean egongo balitz bezala, ez? Como zuk ez dakizu. Behar dugu askotan empatia hori eta ulertuak sentitzea. Orduan, ala baldin bada, bilatzea hori beste toki batean, eta ez badu bilatzen, hori daude plataforma ezberdinak, daude rekurtso ezberdinak, ez? Askotan laguntza hori bilatzeko, eta nik hemen esango nuke
Iruneren kontaktuan ikusteet badagola hor edo bigarren kafea dolua Irune jartzen badima dezue, asalduko zaizue pausa psikologia.eu zen, bere web horrian ere ikusiko dezue zenolako. Saretan ere topa ezan gezue, Instagramen eta bestela. Zer rekurtso dauden, eta bestela kontaktatu zuekin. Hori da, guri idatzi eta guk jarriko zaituzte harremanetan. Tartekari lanak egiten ditugu. Eta komisioan besarkadak eta listo. Ala, ze ona. Gustatu zait. Musutruk edo besarkada truk. Besarkada truk. Oso lagarri. Eta azken galdera badugu, demoraz oso justu gabiltza. Igual labur behintzat zertzela bat eman dezakegu hau ez ustegatik horre zintzilika. Hori da, azkenekoa da. Arazoak ditut lagunak aurkitzeko eta konfiantza hartzeko nola aurre egin? Vale. Hemen berdin, ez diogu bizitzari aurre egin behar, vale? Bizitzain behar dugu bizi, eta gatazkak hartu bizi, hoietaz ikasi, eta kudeatzin ikasi, ez aurre egin. Orduan, hemen zer ikusten dut konfiantza, vale? Konfiantza da, ni naizen hori, ez zai gustatzen, deskonfiantza, vale? Ez nago ziur, ez ditut rekurtsoak, ez dakit bizitzen hau, era seguru batean, eta badago puntuan duen, naizen hori, ez zai gustatzen. Ez dut gustoko, ez da baliagarria, ez da nahikoa. Orduan, hori da beldurra. Bale? Ze inor ez da, denak gara nahikoak, denak gara baliagarriak, gure mailan. Orduan, mezu horiek etortzen direnean, mesedez limite bat jarri. Bale? Ze askotan gure buruari esaten dizkiogun mezuak dira, oso gogorrak, oso kaltegarriak eta oso fuerteak. Orduan, mesedez, entzule maiteak guztiei esaten dizuet, ez utzi barruan sartzen, zuen gorputzean, zuren buruan, mezu kaltegarriak, mingarriak, zuen buruatik datozenak. Dona ez dezu balio, ez zea nahikoa, eske zaitu ze maiteko, Zeiga esaten, zeiga onartzen gukeu. Zegoza kuriosoa da, beste norbaiti inoiz esan ez... Esango ezkeniokena. Ezkeniokena. Inkluso toleratuko ez genuna, hori da. Eta esaten. Gure buruari sekulako erreztasunarekin esaten dizkiogu. Eta sinisten dugu hori dela egia. Eta hori ez da egia, hori da gure beldurra. Ze beldurrarekin bizi gara. Orduan, beldurrarekin bizi gara, perfecto, baina ez utzi beldurrak zuek irabazten. Osea, beldurrak zuek irabaztea. Bai, edo olako mezuak esatea, hor importantea da limitea jartzea. Eta ikusi zen olako baliabideak, gaitasunak, gustatzen zaizkizun gauzak, nik egingo nuke lan bat horren narira. Bale, argi dago, askotan, deskonfiantza dakagunean gure buruarekiko eta gaudenean hor pixkat, ez eta ulo hortzen ez dakizer, ikusten dugu gure alde iluna, ez? Eta importantea da, fokoa ere jartzea argitasun horri. Orduan, nik egingo nuke pixkat lan argitasun horri garrantzia ematen konpentsatzeko, eta behin, ja, konpentsatu dugula hori, pues, konfiantza hori jungo da agertzen. Bargitu ditugu, hainbat zalantza, beti ere garbi utzita, edukando la emoción Dona Pellaniz Nietoren proiektuak eta emozioen terapia egiteko baliabide sorta horrek beste modu batera egingo duela lan horrelako egora baten aurrean, eta Donak egiten duena dela, hemen zertzela datzuk eman, baina bestelako laguntzarik behar baduzue, Dona Pellaniz Nietorekin harremanetan jartzea besterik ez duzuela, eta hortik aurrerakoak berak bideratuko dituela zuekin. Hori da, edo beste profesional batzuei ditzea ere, baina sakondu nahi baldin bada, importantea da sakontzea eta ez entzutea kontseiluak bakarrik. Dona Pellaniz Nieto, eskertzen dizizugu gomendioak, eta guk aurrera egingo dugu, gainera oso giro emozionantean murgildu behar dugu, gaur pixkatunkitu gara hemen Aitamari dokumentala berrikusten, eta uste dut, baduela ostialetan zinetan estreinatuko den ikusentzunezko lan honek jendeari barrenak asko astindu eta mugitzeko gaidasuna. Dona Pellaniz Nieto, mila esker. Izan ondo. Adio. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.
Itxasoaren hotsa da eta Peio Ramirezen musika 2021ko Donostiako giza eskubideen jaialdiaren arira kontatu genizuen Aitamari dokumentalaren estreinaldia izango zela. Igor Arabaolaza proiektuaren kamaragiletako batek eta editoreak ere izan zuen bigarren kafea gurekin hartzeko aukera eta eskertu genion, ezagutu genuen gehiago proiektuaren inguruan Estela Maris berria buruz einiko dokumental honi edo, hori gerora izan zenari buruz. Desegiteko zorian zen atunketari, atuna arrantzatzeko ontzi bat da Estela Maris berria, eta hala ere itxas salbamendu humanitarioa, gobernuz kanpoko erakundeko bi kideri, Inigo Mijangosi eta Inigo Gutierrezi, ezoiko ideia bat sortu zitzaien arrantza ontzia, erreskate ontzi bihurtzea, Mediterraneo itsasoan itotzen diren errefuxiatuak salbatzeko. Horrela jaio zen, Aitamari 2 urte baino gehiagoko odisia kontatzen du dokumentalak, berreraiki zenetik lehen erreskatea amaitu zen arte. Gerratik eta gozetik ies egiten dutenei laguntzeko, herritar anonimoen ahalegin kolektiboaren historia da. Aitamari 2 urteko rodajea, ia urtebeteko postprodukzio prozesua, eta horren ostean Aitamarik zinemetara heltzeko aukera ere badu. Aipatu dizuegu salvamento maritimo humanitario edo itxas salvamendu humanitarioa giza gobernuz kanpoko erakundea noski proiektu honen atzean zegoela eta duela gutxitik bere presidente den eta noski eurekin erizain voluntario bezala ere hainbat eta hainbat lan egin dituen Izaskun Arriaran Mendialdua dugu telefonoaren bestaldean. Izaskun, arratsaldeon eta ongi etorri bigarren kafera. Kaixo, arratsaldeon guztioi. Aipatu dugu, gobernuz kanpoko erakunde honen askotan aipatu eta, Euskal entzulentzat oso ezaguna den itxas salbamendu humanitarioko presidenta zarela, baina hori baino askoz lehenagotik erizain voluntarioa izan zara, Aitamari dokumentalean ikus zaitzakegu, entzun zaitzakegu, pentsatzen dut, zinemetara iriste honek ere, zuri mugituko dizkizula barrenak guri gaur pelikula berrikusten mugitu dizkigun bezala, edo akaso, ez dakit oroitzapen goxoak ere leunak etortzen zaizkizun guzti hau berpizterakoan zure barnean? Esan beharra dau, ikusten duten bakoitzeko, ez? Barrenak astintzen dituela dokumental honek, eta arrazoi asko batik, ez? Pixkat emozio positiboak, baita, batez be, hasieran egindako lan guzti horregatik, ez? Zenbat eta zenbat atzalde eta goiz pasagin dituen udaretan lanean Aitamari itxasontzian, toki ezberdinetatik eta perfil oso ezberdinetako zenbait voluntario elkartutaan, ez? Unkigarria izan zen guzti hori eta, dokumentala ikusita ezin ahaztu, ez? Jente guzti hori eta egindako lan guzti hori. Eta gero, hortik aurrerako pauso guztiak, blokeoak bebai eragin zituen tentzio guztiak, eta, berriz bizitzea momentu guzti horiek, eta azkenengo erreskatea baita, ez? Bakoitza bere modura, baina nik uste dut atal bakoitzak bere garrantzia eta bere emozio bereziak dituela, ez? Aipatu dugu zinemetara iritsiko dela, estreina aurrekoa, preestrenoa abenduaren 2an izango da, alegia ostiralean, Zarozko modelo aretoan, naiz eta, azaroaren 8an Iruñean 16. El Mundo y los Derechos Humanos, mundua eta giza eskubideak zinema mostraren barruan ikusteko aukera izan zen, aipatu dugu, apirilean ere Donostiako giza eskubideen jaialdian ikusteko aukera izan genuela, baina egia da iritsi dela, ez, Euskal hiriburuetara eta beste hainbat hiritara ere estrenatzeko unea, eta hor pentsatzen dut, aipatzen genizun nola sentitzen zareten, ze jende asko dago pelikula honen atzean, eta jende asko dago Aitamari ontziaren atzean ere, eta akaso honek ere aitzaki emango dizue batzuk behintzat berriz ere elkartzeko, beste batzuk ezingo dute akaso estreina hauetan egon, baina izango da, ez, biltzeko aitzaki ere. Bai, azkenien ilusio bereziteko bat hori da, ez, eta ostegunean zarautzen, nik uste bilduko garela, hori, ez, bertan lan indako zinbait voluntario, urrengo misioetan parte hartu daudenak, atzean egunero lanean gogor dabilen jente pilo bat, eta da beste modu bat ikusteko, ez, proiektu guzti hauek zelako pixua daukien, eta alako garrantzi handia izan arren, voluntarioen lanen ezker aurrera doiela, ez? Eta, nik uste dut hori gure ipatzeko dala, eta ilusio berezi bat, aspaldi ikusi gabeko jente guzti hau ikusteko, ez?
Pelikulak izaskun erakusten du, bueno, iragan ezain urruneko prozesu bat, zuk aipatu duzu ez, ontzia osatzea, ondoren itxasoratzeko eskubide horren zai, bueno, uste dut Euskal Hedabideak ere oso gertutik eta Euskal Gizarteak gertutik jarraitu genuena ez, bai Espainiako gobernuak eta bai orokorrean nazioartean jasatzen ari zineten traba horiek guztiak, lortzen da, azkenean itxasorako bide hori iristen da lehenengo erreskatea, baina pelikula honek oso bizirik dirau, ze eren egun esan genezake oraindik ere, bueno, hortxe dirauen, ez? Errealitate gordine honi alako arnaz pixkat ematen jarraitzen duela Itamarik, eta urrian bertan izan dituzuela oraindik ere hainbat eta hainbat pertsona erreskatatzeko beharra eta aukera biak. Bai, azkenean zoritxarrez beharra esan duzuna, ez? Zoritxarrez behar hori jarraitzen dau. Ikuste zu egoera ez dela hobetzen, ontziak ateratzen dabiz berdin, eta Europak ez dau bere aktitudi aldatzen, ez? Ikusten dau indartzen ari dela handiokan gehiago Libiarren, pixkate indarra horrez, berriz bueltan eramateko eta bertako zentruak mantentzeko, eta benetan, penagarria da guzti hori, ez? Zoritxarrez hor jarraitzen dugu eta hor jarraitzea ez biztak izango honena, baina uste urrengo urtean hortik ibiliko garela, eta pixka zuen begiak itzeti ez, guztion begiak izan, hurbiltzea zegoen zer gertatzen ari. Zelan, egunero giza eskubideak horrek urratzen ari garen, eta jendea hiltzen ari da, ez? Atzo zifrak ematen ziguten zenbat hildako eta zezula, hildako horrei ez, identifikatutako hildakoak, ez? Baina zenbat eta zenbat galtzen dien egunero eta inok ez dakigu zer beraietaz, ez? Horren, zoritxarrez horregon gari, bai. Hori ere aipatzen da dokumentalan, ez, galdetzen diete, itxasamendu humanitarioko bikidei zergatik uste duzu alako trabak dituzuela, hain gauza zintzo egitera joateko, ez? Jendea itotzetik eta eriotzetik salbatzeko, eta azken pausotxo hori eman alizateko, ez? Ja dagoeneko kostatik gertu dauden horietan jaso eta bizirik mantentzeko, eta erantzuna argia da oraintxe zenion horren aritik, ez? Ez dutelako nahi gu horren begiak izatea, ez dutelako nahi guk zenbatu alizatea, drama humanitario honek, krisi honek, ze tamaina duen, ez? Hori da, pixkate zer oso, ez? Bihurtzen da gu horrez, aurkezten horreta esaten zein da egoera, ez? Azkenien ikusten zuen guk misio bakoitzeko untzi bat arreskatatu dugu, eta horri bilgare, 70 piku, 100, azken horreko 50, azkena 105, hor gabiz, badaki guri iztala konponbidea ez da gutxego ripez. Horregati bazan ez gineak egongo hor, ez dutela, 100 piku zarratu dau, posik eta arro eta beraik ikusiak gehia ondiokan, ez? Baina, realitatean, egunero zer gertatzen egin, eta egunero zenbat desagertu, zenbat bueltan amatzen dituzten Libia, eta Libiako infernua. Hori da, zerbait salatu behar dana bai o bai, eta, egitzen gauen erreskate bakoitzeko entzuten da, ez? Jentiak ze kontatzen dauen ze bizitanan. Hori ulergaitza da, eta benetan, ikaragarriak entzuten dizen historiak, ez? Bakoitzak ze kontatzen dauen. Erreskatatu dugu fotograma bat filme ontatik hain zuzen ere, bertan agertzen direlako zenbakien ezintasun horri nolabaiteko ez dakit goxotasuna ere ematen dioten benetazko historiak ez izaskun, ze aztertuko bagenu zenbat salbatu eta zenbat hiltzen diren akaso lan honetan jarraitzeko gogoa ere desagertzeko tentazio izan lezake inork, baina kontatzen duzue lehenengo erreskate hartan salbatutako pertsona horietatik Abubakar Gambiatik etorri eta bere emazte eta umearekin Sizilian topatu zela, Emeka Nigeriatik eta Beronik Kamerundik Frantzian direla bizitza bat elkarrekin egiten, Sierra Leonako xauk lortu duela nazioarteko babesa Italian pixkanaka kudeatzeko bere residentzia baimena. Hainbat eta hainbat historia dela horren atzean, eta makrotik zehaztasunetara pasatzerakoan lanak erabateko zentzua hartzen duela, ez horre ez dagoela zalantzarik, eta pentsatzen dut horrexegatik jarraitzen duzuela alako lana egiten, bai, salvamento maritimo humanitariotik, eta baita mediterraneotik, beharrezko delako oraindik ere, eta badagoelako atzean alako historiak kontatzeko aukerez. Bai, eta nik uste, hori parte zuen garrantzitsua da, nik egia esan, ez dute kontaktozko jarraitzen behin errezkatea egin da gero, zer estela zinezko izango ditzake bizitza horrela emati hemen, ez? Zupentza, ja lau misiotan parte hartuta eta jente guzti horrekin kontaktuan, ez? Eta bai, pixkaz da gure supervivientziagatik bai, ez?
Posten dau bai, baina nik uste bakarrik ikusten duzun aurpegiak behin Aitamarin sartzen da nien jende guzti hau, eta lasai dauenien, ziurtasun bat sentitzen dauenien, eta bueno, aurpegi horreik eta bizita behin poso horrek bakarrik laguntzen dauela, pixkate aurrera jarraitzen eta egunerokotasun lan honetan, ez tala erreza askotan, eta horregatik bakarrik aurrera jarraitzen, Izaskun, aipatu dugu estranoa badatorrela, uste dut ostegunera arte ez direla zehaztuko guztiz zein izango diren aretoak, eta hartuko dugu tartetxoa ostegunean edo ostiralean horri ere errepaso egiteko saioan, baino lehen aipatu duan bezala, Hego Euskal Herriko 4 hiriburuetan, Madriden, Katalunia inguruan ere hainbat herritan, estrenoak izango dira, dira ostiraleko aurrestreinu hori, larunbata, asteburuan zehar, datozen egunetan, asko ari zaizue kostatzen pelikula zinemetara eramatea, ze hori ere hainbat dokumentalekin azken aldian errepikatu zaigun hausnarketa bada ez dela garai arresegia eta COVID-aren zalantzek ere airean sortzen dutela dena. Ez dakit hortik ari zareten edo lortzen ari zareten, akaso beste zirkuito batzutan eta beste esparru batzutan dokumentala erakutsi alizatea? Azkenien dokumentalan ardura edo dokumentalan nerviok eramaten dau, Javi Juliok eta pixkat beraien lana da, gorgak, protagonista gare ezin gero esan ez, baina ni prozesu guztorretetik nahiko kanpo egona eta gaina ez dut ulertzen mundu hori bez. Badakit ez tala erreza izan, produktera bat egonda, ez distribuidora bat, barkatu. Atera film software espaniz, ez da? Hori da ez, lan guzti hori egiten, eta bai itxaron behar izan da, arrazoi ezberdinegatik, eurak ni baino hobeto azalduko leukienak, pixkate erantzun hobea izateko gizartean edo zinemetan, ez? Baina ez nintzen atrebiruko asko sartzen gai horretan, zenik izatutut ez nazto oso aditua, Bai hori, aterako dela, bai Bizkaiara ba Gipuzkoan, Bilbo Donostita Gasteizen, Bartzelonan eta Madrilen. Eta, hortik aurrerako, nik ez naiz asko atrebitzen gai horietan sartzen. Ondo da, Izaskun Arriaran mendialdua, aipatu du lehen ere, itxas salbamendu humanitario gobernuz kanpoko erakundeko presidenta dela eta erizain voluntarioa. Eskertzen dizugu, guretzat hartu duzun tartea, gaur izan da dokumental honen, Javi Julioren dokumental eta film honen estreinoaren aitzakipean, baina, zuen pausak ere gehiagotan jarraitu izan ditugu eta seguro bigarren kafe hartzeko aukera izango dugula, etorkizun hurbilean Izaskun, eta egiten ari zareten lana eta ematen dituzuen pausak ere ezagutzen jarraitzeko. Nik beti bezala pilo bat eskertotzu gureko ezinbesteko atzare, guk egiten dauen lan guztia eta egoera batezte jendea hurbiltzeko eta guregatik prest zeuekin kontaktuen egoteko eta aurrerantzen lan jarraitzeko. Esker mila besarka handi bat bigarren kafetik. Zuei berdin. Bostak eta 8 minutu hemen ari garantzuten Peio Ramirezen Itxasoa alazu. Ez da dokumentaleko pieza, baino bai da. Peiok dagoeneko maixulanez, akordeoia, txeloa eta bestelako instrumentuekin, itxasora begira jarri gaituen kantu horietakoa. Eta segituan, itxasora begira bakarrik ez, munduko hainbat lekutara begira jarriko gara, mapen inguruan hitz egin behar dizuegu, eta hori dago Jurik kontatu didan guztia, ez da gizartuen eskuartean. Hori, eta John Lee zaipatu behar dugula. Egia. Bostak eta 10 bagoaz mapen bila, bai.
Keep Calm and Bigarren Kafea. Nire bizitza mapa huts bat duzu. Miren agurmea be, 2008. Gaur amaitzen da Traola 30 Days Map Challenge. Hau da, 30 eguneko mapa erronka. Finlandiako Topi Tujakanov geografoak sortu zuen. Gibson erakundean egiten du lan Topik, arazo geospazialak kode irekiko ereduarekin konpontzea helburu duen enpresa hain zuzen ere. 2019an mapen erronka sortu zuen. Asmoa da, hilabeteko egun bakoitzean gai ezberdinetan oinarritutako mapak sortzea eta noski argitaratzea. Hashtag edo Traola 30 Days Map Challenge Traola erabiliz. Mapak aldez aurretik presta daitezke, baina ideia nagusia da egun zehatzetan gai zehatzen mapak argitaratzea. Ez da inon izen eman behar parte hartzeko, ez dago murrizketarik zure mapetan erabiltzen dituzun tresnetan, teknologietan edo datuetan. Eta noski 30 baino gutxiago egin daitezke, ze 30 guztiak egitea oso zaila da. Gaiak, adibidez honakoak dira. Puntuak, marrak, hexagonoak, gorria, ura, mugimendua. Ezagutzen zenuen erronka inigo? Yes. Batzuk ezagutuko duzu, besteek ez, baino baten batek ziur baiet Euskal Herriko Txio Herriko hainbatek parte hartu dute. Adibidez Galder Gonzalezek, Twitterren abildua Declan E. Berak egindakoen artean honakoak daude. Nafarroa garaiko megalitoak motaren arabera, intsumisioa eta esertzioalen mundu gerran Mauleko barrutian, Elkanoren bidaia edo Donostian kendu eta kendugabeko Vespa Belutina listorrabiak. Baina bereziena agian 5 urteko alabarekin egindako mapa. Nola iritsi etxetik eskolara bizikletzaz irudikatzen duena. Oso polita. Eta Jon Lizarazu Twitchlari troleatzaileak ere parte hartu du aurten erronkan. Bere mapen artean Euskal Herriko Parke Naturalak, itsasoa duten Euskal Herriko udalerriak, Euskal Herriko gaua nola argitzen den, edo Euskal Herriko uharteak adibidez. Beraz, ez du troleatu orain honetan? Ez du troleatu? Ez. Ondo aritu da? Ondo aritu da, zintzo. Badaki zintzi biltzen, eh? Bai, badaki, batzutan. Bueno, trampatxo bat egin du. Bai? Bai. Erronkaren parte zen ordenagailurik gabe mapa bat egitea, eta beak iotako argazkian uste eta aipatzen duela trampa egin duela eta berak ez duela egin iotako mapa. Bueno, onartu balin badu. Bai, guk ere onartzen diogu. Hem dio. Hala ere zorionak, Traola 30 Days Map Challenge erronka honetan parte hartu dezutenei, oso interesgarria izan da, mapak egiten ez dakigun ontzat, ze oso gai interesgarriak jorratu dituzue, baina gauza bat aipatu behar dugu. Euskal Herriko mapa zatitu gabea topatzea ez dela erraza. Eta hori dela eta Baionako Bernat Etxepare Lizeoak material berezia plazaratuko du. Euskara hutsean, erliebean eta gure herri osoa jasotzen duen mapa bakarra besapean hartuta, hainbat merkatutan izango dira lizeoko lagunak, Durangoko azokan adibidez.
Hau bakarrik balitz moda, elijoake inora, bilabonatik oiona eta mauletik barakaldora, mapa gabeko herri zarrau, hitzetan marraztuko da. Patuaren eraginez, egur eta olfinez. Patuaren eraginez, egur eta olfinez partitzeko. Mapa gabeko herri zahar honi abesten dio Beñat Gaztelumendi Arandiak eta arrazoi du. Esan bezala, zaila da, zatitu gabeko Euskal Herriko mapak topatzea. Eta luze eztabaidatu genezake horren inguruan. Mapak izatea garrantzia baitu. Baina zentzu literalagoan maparik gabeko herriak asko dira. Guk behintzat, hemen Euskal Herrian teknologia gure alde dugu. Baina ze gertatzen da hori ere euren aurka dutenekin? Intziriak ere serki, ez lo kanta, ez olerki. Intziriak ere serki, egun senti, hemen bihar gaur da beti. 2010an lurrikara batek Haiti astindu zuen. 100.000 hil ziren. Orduan gauzak benetan gaizki jarri ziren. Kolerak eztanda egin zuen eta mugarik gabeko medikuak elkarteko Iban Gaitonek moja baten deia jaso zuen Haitiko oianaren erdian dagoen herrixka urrun batetik. Hala zioen emakume hark, mesedez lagundu, inoiz ikusi ez dugun gaixotasun izugarri bat pairatzen ari gara. Gaitonek mugarik gabeko medikuen langileen kamioi batzuk bidali zituen moja aurkitzen saiatzeko. Mapa simple, eskematikoak baino ez zituzten. Iristen ziren herri bakoitzean zera pentsatzen zuten. Honek izan behar du, euliak bezala erortzen ari dira hemen. Baina etzen horrela. Bideak amaitu egiten ziren, eta azkenean txalupa bat hartu zuten kostaldean. Azkenean kai batera iritsi ziren. Ura zen monjen herria. Mugari gabeko medikuen langileek altzutena egin zuten, baina hurrengo egunetan 600 pertsona baino gehiago hil ziren. Horrela, mugari gabeko medikuak elkarteko kezka nagusia, behar handiak eta kopuru handienak non zeuden identifikatzea izan zen. Izan ere, munduko hiri asko eta asko kartografiatu gabe daude. Inork ez daki zenbat, baina munduan 1.000.000 bat biztanle baino gehiago dituzten hiriak egunero moldatzen dira mapa zehatzi gabe. Hiri horietako langileek fotokopiak trukatzen dituzte, erreferentzia puntuen izenak ohar itsaskorretan zirriborratzen dituzte, edo kale izenik ez duten irudi satelitalak erabiltzen dituzte, edo noski, besterik gabe, bertakoei galdetzen diete. Triste dago lurrozoa, ta lujota itxasoa, triste dago lurrozoa. Mugarik gabeko medikuak elkarteko mediku batek pazientei nongoak diren galdetzen dienean, askotan ez dakite zerekin jasotzen duten erantzunekin. Ze izen bat jasotzen dute eta orduan bere euren buruari galdezka. Hori zer da, herri bat, kale bat, auzo bat, barruti bat, probintzia bat. Adibidez, Haitin, 2010an kolera iturri puntual bat balego, ez genuken jakingo non zegoen, mapak behar ziren, alertak lurrean zegoen zerbaitekin korrelatzeko. Baina tira, hori Haitin eta leku askotan. Leku zehatz bat badaukagu azkarrago iritsi gaitezke bertara, eta larrialdi kasuetan denboraren kontra borrokan ibiltzen gara. Baina mugarik gabeko medikuak elkarteak topatu zuen irten bidea arazo honentzat. Missing Maps. Missing Maps proiektu irikia eta lankidetzakoa da. Bere helburua da erakunde humanitarioak hondamendiak eta krisiak gertatzeko arriskuan dauden pertsonen beharrak asetzen saiatzen diren eremuak kartografiatzea. Eta nola egiten dau?
lehenengo pausoa. Urrutitik, voluntarioek OpenStreetMapen satelite irudietatik abiatuta eremuak trazatzen dituzte. Bigarren pausoa, tokian bertan voluntarioak tokiko xietasunak gehitzen joaten dira, hala nola kaleen izenak edo larrialietarako zentroak. Eta hirugarren pausoa, erakunde humanitarioek informazio kartografikoa erabiltzen dute hondamendiei irantzuteko ekintzak planifikatzeko, eta horrek bizitzak salbatzen ditu. Oinak lurrean beti horiak gindu digute. Zuek ere parte hartu dezakezue beraz. Mapak eta internet, historia aldatu duten bi asmakizun elkartzen dituzunean horrelako gauza magikoak gertatzen dira. Astiro ondoratu den lurpean bizi arte. Missing Maps izan daiteke mapekin erlazionatutako webgune garrantzitsuena, baina asteartea alaitzeko gu bezalako kuskuxeroentzat beste webgune batzuk prestatu ditugu. Jakin nahi dituzu, Inigo? Noski? Zerekin hasiko gara? Abioiekin, barkuekin, abioiekin agian? Zuk nahi duzun abioiekin, venga ondo. Venga, bai, hegazkinekin hasiko gara. Orduan lehenengo webgunea, Missing Maps kontuan hartuta, bigarrena izango litzateke. Flight Radar 24 mundu osoko aire trafikoari buruzko informazioa denbora errealean erakusten duen webgunea da. Bertan, hegazkinaren posizioaren, altitudearen, norabidearen, abiaduraren eta abarren berri ematen digute. Era berean, hegazkinen aurretiko posizioaren errepikapenak, lurreratu diren hegazkinen zerrenda eta abar ikus ditzakegu. Horretarako ADS-B argailuetan oinarritutako informazioa biltzeko eredu bat erabiltzen dute. Hegazkin komertzial gehienen jarraipena egin dezaketenak. Gunea 2007an sortu zuen Svenska Resenberketek, AB enpresa suediarrekoak. Webguneaz gain, aplikazio ofizial bat badago Androideko Play Storen eta beste aplikazio bat iOSeko Apple Storen. Bereziki ezaguna egin zen webgune hau 2010 urtean, hedabidek asko erabili baitzuten Islandiako Eyjafjallajökull sumendiak sortutako eragozpenen berri emateko. Urte batzuz berriro ahaztu genuen, baina bere biziko garrantzia hartu zuen 2014 urtean. Hainbat gertakariengatik. Ez dakit oroitzen zareten, baina urte hartan Malaysia Airlines 370 hegaldia desagertu egin zen. Malaysia Airlines 17 hegaldia Ukrainan lurrera bota zuten, eta abenduan Indonesia Air Asia Flight 801 hegaldia desagertu egin zen. Haze urtea. Begiratu ezagun momentu honetan Euskal Herriko zeruan zer daukagun. Kuskusatzen ari zara, Inigo? Bai, eta gure ikusleak ere ikusten markatu. Adibidez, Madrildik Kopenhagera doan hegazkina oraintxe, Ipar Euskal Herriko kostaldetik hor Donibane Loitzun eta Getari parean dabil. Donostiari iristen ari da Bartzelonatik Donostirako hegaldia. Bilbon gaur mugimendu gutxi, baina Elorrio parean dagoeneko badago Valentziatik Bilbora doana. Handik ez oso urruti, Oñati Aretxabaleta inguru horretan, Bartzelonatik Santanderrera doana, hori hasi da, Mendebalderuntz, bere bide hartzen, eta beste hainbat ere topa ditzakegu egia esan. Agian norbait dago irratia entzuten, kalean, kaskoekin, aurikularrekin, eta zerura begiratu eta aipatu ditugun hegazkinak ikusi ditzake. Ez dakit nik eguraldia badagoen hegazkin asko ikusteko. Ze pena. Baina tira, badakigu askok beldurra diozuela hegaldi bat hartzeari. Beraz, zuentzat beste aukera bat prestatu dugu. Marine Traffic webgunea. Marine Trafficek barkuei buruzko informazioa ematen digu. Honek gainera hegazkinak ez daukaten berezitasun bat daukate. Izenak ikusi ditzakegu, eta oso kuriosak dira. Ni goizean ikusi ditudan batzuk adibidez, Gaztelugatxe, Elenita Berria, Sinkerer 3, Gure Kantabriko. Iruditu zait, musika taldeentzat inspirazio iturri gisa, ez dagoela gaizki, ez dakit ador zauden Inigo. Barko egizena lapurtzea ez dakit,
Gazte Lugatxe taldea, edo Sin Querer 3 taldea, ez dakit, ez zait arrotzea egiten. Webgune hau askok bisitatu genuen aurtengo Suezko kanalaren blokeoan. Martxoan 23an hasi zen Egipton. Evergiven izeneko Taiwango kontainerontziak ondoa jo zuen kanalaren inguru estu batean eta trafiko erabat geldiarazi zuen. 6 egunetan kanalean zeharka gelditu zen eta bere 400 metroko luzerarekin navigazioa erabat oztopatu zuen. Baina kuskusiatu dezagon. Hortik duzu webgunea inigo? Barkatu, moztu zait. Oi ama. Baina ikusten dugu webgunea eta ikusten ari gara barkuak eta koloretako barkuak, ze, bueno, mapa honek hori eskaintzen du, txikiagoa kolore baten, naranja, berdea, morea, denetarik daukagu. Eta gainean klik egiten badugu, barkuen izenak ikusi ditzakegu. Batek borraska primero izena du. Ui, ez zait gustatzen borraska primero. L'Albatro. Ui, bueno. Pedro Jose Berria. Hauek hemen dabil, Euskal Herri inguruan? Bai, Baiona Donosti inguruko kostatik nabil, baino, aztegit, badiez Bizkaiko kostarontz joaten bagara. Hemen Tasman, General Cargo. Hau badoa, Breaketik. Eta nora? Bermeora. Ara? Zeote dauka barruan. Baina dena ez da bidaia izango, Eta badaude gehiago. Egia da, mapak beti bidaiekin lotzen ditugula. A puntutik B puntura nola joan erakusten baitigute. Baina, ortofotografian oinarritutako tekniken erabilerak herrialde, kontinente edo munduaren inguru zehatza ezautzeaz gain, alderdi etnografiko, historiko, estatistiko, hidrografiko, orografiko, geomorfologiko, geologiko eta ekonomikoak ezagutzea ahalbidetzen digu. Horren adibide da lightningmaps.org. Izena simplea eta oso deskriptiboa da. Tximista mapa bada. Kolore desberdinekin, tximistek lurra jotzen dutenean erregistroa gordetzen dute. Gorria, erori berria. Horia, duela ordu bete, erori dena. Marroia, duela ordu bete, baino gehiago. Gaur adibidez, gaur goizean, tximistasko erori dira Istanbul inguruan eta Indonesiako hainbat tokitan. Baina hauek zailagoak izaten dira, eta ezakit, ez da, hegazkinak eta barkoak ikustea bezalakoa, ze orduaren arabera, tximista gehiago edo gutxiago ikusi ditzakegu. Orain adibidez, batzuk ere badaude, baina Euskal Herrian bat ere ez. Ez? Tarratxari lotutako neskak, ero manglen artetik pasatu. Baizue, mapenko ordenadetan murgiltzea gustoko baduzue, goiurik eman dizkizue ideiatxo batzuk eta Gorkak oraintxe esan digu, oraintxe ari naiz ikusten hegazkin bat zeiruan. Mape hauetan murgiltzen bazarete, ez dakigu Gorka non ibiliko den, Goierri aldean, edo Bilbon, edo Madagaskarren, ze hau ez da geldik egoten, baina topa dezakezu. Eta guk, horren egingo dugu, Goiuri Zelaister, Juan Ignacio Artxoga datorkigu, eta hemen txedabila dagoeneko hitz eskian. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Txin, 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 diruaren hotza, aretxek ematen dit maitia, bihotzian poza. Txin, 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 txin. Hariko dira gure entzuleak pentsatzen ezkarela, sormenari dagokionez gaur hola bixi jeiki eta ekonomia hitz egiteko beste kanturik ez ote genuen, baina hoxe, otu zaigu izue. Atzo Oskar Arantzabalekin izan ginen, Udako Euskal Unibertsitateko ekonomia saileko arduradunarekin, ekonomia euskaldunen bigarren biltzarra ostiralean izan zela eta bertan hainbat eta hainbat hitzaldi, hausnarketa eta
eta ez da egita aurrikuspen edo analisi, diagnosirako aukerarik ere izan zuten, baina gai asko izan ziren izpide, eta aurreratu genizuen, gaur Juan Inazio Artxuagaren eskutik, mitologiatik ekonomiara ariko ginela, bertan izan da, ez batean, bitan, izketan, haren jakituriak elkarbanatuz, edo horrelako zerbait, Juan Inazio Artxuaga, Arratsaldeon eta ongitorri. Arratsaldeon, eskerrik asko. Guk mitologiari buruz zurekin askotan jardun dugu, baina mitologia eta ekonomia berare lotzea edo uztartzea zeudenik ezkenekien, eta konturatu gara, baietz, posible izango dela, edo bintzate hortarako trebetasuna bildu duzula. Bai, arraro xamarra ematen du, da mitologia eta ekonomia nola uztartu, eta beraz, aurreneko hitza hori argitzeko izan behar du, nola mitologiak ze ekarpen egiten dio ekonomiari, mitologiatik ze ekarpen egin dakioke ekonomiari, mitologia aztertzen trebatzen bazara, txakurrak bezala, txakurrak oliagorrekin bezala, mito usaina hartzen duzu, da ontokien, naiz eta lekurik arraroena edo ustegabekoena izan, mito usaina hartzen duzu, hortan ohituta zaudelako ez da. Eta mitoak dana askotan esaten dugu, dena zipristintzen du mitoak, eta baita ekonomia ere. Orduan, mitologiatik egin daiteken ekarpen nagusia hori da. Batetik ikustea, ekonomia, zientzia bezala, edo zientzia omen den horretan, oharkabean mitotik zenbat dagoen bertan, ez da? Eta uste baino gehiago dago. Gauz horiek nabarmentzea da, ekarpenik lehenik eta behin egin daiteken ekarpena, ez da? Esate baterako, ekonomian dauden hainbat kontzeptu, oharkabean pasatzen dien hainbat kontzeptu, mitologiatik datoz. Bata izango litzateke mugagabetasun kontzeptua. Mugagabetasun kontzeptua, hemen noizbait komentatu dugu, Indo-Europarren mundua mugagabea nola den, ez da? Gentilaroko mundua berriz mundu mugatua zen. Mugatua eta mugarriztatua. Indo-Europarrena da mugagabetua, ez da? Eta orduan, ekonomian, planeta honen baliabidei inolako mugarik jarri gabe betirako eta inoiz aituko ez diren, inoiz igatuko ez diren bitartekoak balira bezala tratatzea egiten dugun bezala, mineralekin, edo petrolioarekin, edo hainbat gauzekin, ez da, kalkulo ekonomikoan ez da sartzen hori egunen batean bukatu egingo danik, ez da? Orduan, hori argi eta garbi oker mitologiko da horre egiten duguna. Aldagai hori sartu egin behar da ikerketa ekonomikoan, zientifikoa izango bada, ez da? Hori izango litzateke bat. Bestea izango litzateke, lan guztiak ez direla berdin tratatzen. Esate baterako, barne produktu gordinaren kalkuluan, emakumeek gehien bat etxe barruan egiten duten lana, eta lan horren balioa, ez dago sartuta. Zergatik ez da hori sartzen? Lan bat da, balio bat da, hotel batean egiten baldin bada, sartzen da, baina etxean egiten dana ez da sartzen, ez da? Eta, garbi dago balio badala, eta hori ondo egiten baldin bada, eta etxe bat txukun egotea, edo ez egotea, gero balio ez dala berdin, baina ez da neurtzen, ekonomiak ez du hori neurtzen. Esaten dute emakumeen ordaindu gabeko zaintza lanak, barne produktu gordinaren 11% izango liratekela. Ez dakitzen baden, baina ez da kalkulatzen. Baina bada, bai, garbi. Ez da kalkulatzen. Eta ez kalkulatzea, ez da aukera zientifiko bat, da aukera mitologiko bat. Eta ez gara desbideratuko asko, baina zaintza lanetan ere ematen dira askotan prekaritate egoera gordinenak, eta horre, esango nuke kalkulu ekonomikoi trampak egiten ere ari garela. Baina, esan da bezala, azkar asko desbideratuko, nabardura egin nahi nuen. Gero, beste bat, esate baterako mineralak edo petrolioa ateratzen dugunean, ez da? Zein da horren kostea? Ekonomiak horren kostea kalkulatzen du hori ateratzearen kostea. Lehengaiak berak ezer balioko espalu bezala.
Horrela egiten da kalkula. Hori zientifikoa da edo mitologikoa da. Zan nahi dut, behar izan ditugu, ez dakit, 200 milioi urte landare ustelo, orbel ustelo horiek petroleoa sortu arte. Hori teoriaz planetaren ondare bada, eta gu planeta hontan belaunaldi bat baino ez gara, edo bi belaunaldi dana ustiatzen ari gara debaldekoa bailitzan, ez da? Bueno, hori ere mitologikoa da, esan nahi dut, ez da debatitu. Eta baikorra oso, ez? Gizateriak iraungo ote du, horrek bere emaitzak eman bitartean. Oso baikorrak izaten ari gara. Nik ustez segituko degula, eta ari gara guztiona, berez guztiona, gurea, eta datozen belaunaldiena den ondare bat, xautzen, 100 urteko epealdi batean, ez da? Berdin esan genezake, beste gaineako mineral guztiei, eta bar, ez da? Edo, bueno, hori ere dator, mitologiatik, Indo-Europar mitologian lurrak ez du bate balio, lurra da ustiagarri bat besterik gabe, ez du errespeturik merezi, ez du, eta petroleo ateratzearena esaten duguna bezala, ekonomia ez zirkularra izatea orain arte izan dugun eredua, alegia sortzen ditugun zaborrak eta sortzen ditugun kontaminazioak egiten duten kaltea ez kalkulatzea eta ez sartzea kalkulo ekonomikoan, hori ere aukera mitologiko bat da, ez da zientifikoa, ez du oinarri zientifikorik inondikan ere. Bueno, horiek dira pixka bat mitologiatik egin leizken ekarpenetako batzuk, ez da? Beste ekarpen bat mitologiatik egin daitekena da nabarmentzea baitare zeinen zaila den eta zaila denez ez da ondo egiten normalean, zeinen zaila den ekonomiaz edo esango goinduke kakotxartean letretako zientziak modu zientifikoan tratatzea. Zeinen zaila den. Eta horren adibide garbilena izango litzateke, ez dakit fisikakin konparatzen baduzu, protoi bat edo neutroi bat da. Da guain dela 50 urte neutroi bat zan, eta 100 urte barru segituko du neutroi bat izaten. Ordontzuk estudiatzen dituzu neutroiak, eta zure ikergaia ez da aldatzen, beti bera da. Etortzen bazara letretako disiplinatara eta nahi baldin baduzu modu zientifikoan tratatu, zuk esaten baduzu langile bat orain dela 100 urte eta langile bat gaur eta langile bat 100 urte barru, ez da gauza bera. Eta esaten baduzu, eta langile bat Suedian, eta langile bat Kongon, ez da gauza bera. Eta kapitalismoa esaten baduzu, oain dela 100 urtekoa, eta oain... Karo, ze gertatzen da, zure ikergaiaren esanaia beraia aldatzen bada, eta zer esanik ez, nik hitz hori esaten dudanean, nik ulertzen dudana, eta aldamenekoak ulertzen dudana, berdin espaldin bada, atera kontuak zientzia, benetan zientzia egitea. Baldintza horietan, ia ezinezkoa dela, ezta? Orduan, mitologiak erakusten diguna, eta hausnarketa honek erakusten diguna da, benetan striptease bat, striptease mental, baino latz bat egin behar dela, kontu horietan sartzen gehenean, kolore guztitako betaurrikoak kendo, oso ohartun eta oso erne ibili erabiltzen ditugun definizioak eta hain ohiko ditugunak eskuartean bolo-bolo erabiltzen ditugun horiek zenbateraino ondo egokitze zaizkion gaur daukagun egoerari, eta zenbateraino diran orain dela 50 urteko mundua esplikatzen zutenak, ezta? Oso erne, ez dago besterik, ezin da beste errezetarik eman, baino behinipin nabarmendu eta azpimarra jarri oso erne ibili behar dela erabiltzen ditugun kontzeptuak auzitan jartzen, guztiak. Eta behar daguna da, kalea atera eta gure inguruan zer ikusten dugun deskribatu. Izenak eta kategoriak eta definizioak eta pixka bat bazterrutzita, ez da? Oso zaila da, zatik, horrek esan nahi du,
denbora joan ala, dana berritzen, kontzeptuak berritzen, eta errealitateak hortara behartzen bagaitu, behartuta gaudela, ezta? Eta kondizioetan, gauzak asko zailtzen dira, baina okarrago da, horretaz ohartu nez izan, eta bate balio ez duen gauzak sortzea, ezta? Teorien. Esplikatu dudan bide horretatikan, nolabait estriptiz hori eginda eta mundua atera eta zuk ekonomiaz ze ikusten duzun edo zerk kezkatze zaituen, ezta? Zure inguruan, zure esperientzitik. Niri maila pertsonalean aspaldidanik, duela urte batzuk gertatu zen putzo pil handi horrekin inmobiliarian eta sentipena daukat, iruzur erraldoi ulertezin baten erdian otenagoen. Wow. Biktima gixabe, ote gauden. Iruzur erraldoi ulertezin baten erdian naiz. Puntu, koma. Biktima. Nik impresio hori, ateratzen ez da impresio hori ematen dit. Ez dakit impresio horretan kide gauden. Ulertzen zaitu, duari gabe. Baina, horrek eraman nau, gauzen balioei buruz gogo eta egitera, eta gogoratzera nola ekonomia ikasten nuenean, esaten ziguten balioaren teoriarik etzegoela, ezinezkoa zelako balioaren teoria egitea, ezta? Balioa zala azkenian eskaintza eta eskaria gurutze ziren puntua, horrek markatzezula balioa eta prezioa, eta, hori merkatuek agintzen zula, eta ezin zala balioaren teoria bat egin, ezta? Eta horrela ustezan bazter, eta uste dut hori fallo handi badala, uste dut balioaren teori bat behar dugula, naiz eta eskaintza eta eskaria gurutzatzen diren puntua, baino ez izan, balioa, baino bai merezi duela aztertzea balioa nola sortzen den, balioa nola transferitzen den, eta balioa nola galtzen den. Uste dut, eta esaten dut, aurreko teoriak eta dana alde batera utzi, atera ikusi ingurun zer da onda, nire sentipena besterik ez da, beste batek bestelakoak izango ditu, ez da? Baina iruzur baten erdian egotearen sentipen horrek eramaten nau balioaren teori baten beharra aldarrikatzera, ez da? Eta esan genezake iruzur hori, iruzurra edo iruzur sentsaziorik gero eta handiagoa dela. Balioaren transferentziaren logika guztiak galdu ditugula, gure ulermen gaitasunetik kanpo geratu direla, aspaldi, baina gero eta gehiago, Juan Ignacio? Gogo eta horretatik abiatuta ikusten duzun urrengo gauza da, edo larriena izango litzateke, nola gaurko munduan kapital handiak, diru funtsa handioiek, nola sortu diran, nola osatu diran, eta nola hoiek daukaten almena gauzen balioa aldatzeko, manipulatzeko. Gaur egun badaude, 100.000 etxe erosi dezaketen funtsak, ez da? Pentsaz horrek, eta gero ez esateatik, boltsan da bilenak, eta batetikan hori, ez da? Hori oso arriskutsua da. Ekonomia klasikoan horrelakorik ez dago, baina, ez gaude, biztan da ez gaudela ekonomia klasikoan, ez da? Orduan, aktore batzuk, legera jotzen baduzu, kodigo penalera jotzen baduzu, delitu bat badago, Espainian, ez nez, goatzen nola dan zehaz mehatzitzezitz, baina gauzen prezioa manipulatzeko delitoa dago. Gauzen prezioa aldatzeko delitoa. Ez dakit zehaz mehatz delito horren zigorpean geratzen diren kasuak zein diren, garbi daukatena da, bestelako kasu hauetan, balio aldaketa erraldoi hauetan, ez dagoela zigorrik horretarako. Ez dela lege esparru horretan sartzen, ez dakiz zergatik. Baina balio aldaketa manipulatuak behin eta berriz gertatzen direla, sensazio hori badut, eta beraz, aztertu beharra, ez da, nola sortzen dan eta ze mekanismoak dauden balioa sortzeko eta balioa transferitzeko eta balioa galarazteko. Reflexio horren barruan baita ere egongo litzateke, eta hau ere mitologiakin lotzen da,
Gero, nola zergapetzen dan balioa? Otzean pentsatuta, eman dezagun norbaitek, ez dakit, mikroskopio elektroniko berri bat asmatu da duela gutxi, atomoaren erresoluzioakin gauzak ikusteko aukera ematen duena. Eta ekarriko dituna izugarrizko aurrerapenak amaika alorretan, ez da? Bai medikuntzan, bai fisikan, bai gero onuragarri izango zaizkigun hainbat eta hainbat invento berri sortzen lagunduko duena, ez da? Bueno, pues horrek patu behar du, horrek ez da gize irabaziak izango ditun, baina hori asmatu duenak eta hori sortzen duenak, ordaindu behar ditu zergak, ez dakit, Cristiano Ronaldon kamisetak saltzen dituna bezala, edo okerrago, poltsan, bati galduaraziz, beste bati dirua irabazi arazten dionak bezala, edo gehiago deskuidatzen bagara. Orduan esaten duzu, gure zergapetze politika guztia, horrek ere dauka jatorri mitologiko bat. Zergak asmatu zituzten konkistatzaileak. Zergak asmatu ziren erregeari poltsikua betetzeko. Eta gero pixkat makilatu dira, eta bai... Ongizatik gizartearen sostengurako, eta... Horrekin lotu da, pixkanaka, gure gizarteen demokratizazio mailak, aldatu ditu gauza batzuk, baina zergapetzen duzun horren ikuspuntutik, ez da ezer egin. Bueno, bai, badaude gauza txiki batzuk, esate baterako kooperatiba baldin bazara, gutxiago ordaintzen baldin baduzu, enpresa pribatua baldin bazara baino, ez da? Bale, maila hortan badaude bereizketa txiki batzuk. Baina egiten duzunak duen balioari begira, ez da inolako bereizketarik egiten? Eta ez du bat ere zentzurik, bueno, nire uste apalean, balioa sortzen dunak, ari zerga jartzea, balioa zurrupatzen duenari bezala, ez du bat zentzurik. Bueno, ala iruditzen zait behinipin, ez da? Hori da mitologiatik egin daiteken beste gogoeta bat. Gaua datorren ian, datorra rantzalean, aspaldi da saskina, gutxik da bilkiela, amuarrainari tximist, jaurti dio begitan, txoriak. Baina orain badu Juan Inaziok hausnorketa borobiltzeko esan beharrekorik. Bueno, gauza asko esan daitezke honen inguruan. Baina, bueno, gehiago dira, nik teoria ekonomikorik ez dut egiten, ez? Ni nator gehiago, bertso saio batea gai jartzailea datorren bezala, ez da? Gai jartzailea ez da bertsolaria, ez du bertsorik botako, baina, bueno, bertsolariaren talentua kitzikatzeko bere lana egiten du, ez da? Gauzak gaiak preparatzen ditu, eta aldan moduritxoko nunean, talentu hori guztiatzeko, aliketa gehien, ez da? Bueno, pixka bat hau da, gero ekonomia ikasleak baldin badaude tesi bat egin nahi dutenak, bertxe daude gai politiak eta diferenteak tesi bat egiteko. Amua sartuta zeruan. Entzule batek galetu digu, ze kantuari ginen jartzen, hau aurkeztu genizuen hemen, Maite Larbururen crack diskotik amuarrainen utopia zen, eta tira batzutan aztu egiten zaigu, izketan gabiltzan bitartean dauden kantuak zein diren zuei kontatzea, baina, bueno, galdetu duzuela baliatuta, horixe erantzun behar dizuegu. Juan Inazio Artxoaga, badaukagu esan da bezala, oraindik hemen zer zukutua gai honen inguruan, Bueno, ja pixka bat salto txiki bat egingo dugu, utziko dugu balioaren teoriak eta horiek, baina bai, Euskaldun bezala badago alako gogo eta ukroniko nobelistikoa egiteko zea bat, ez da gai bat. Eta zein da gai hori? A ber, mitologian esan dugu, noizbait komentatu izan dugu, gentilen mitologian, gure gentilaroan,
lana nola dan, munduan dagoen gauzarik sakratuena, ez da, lana eta elkartasuna, gauzarik sakratuenek. Gizakiak jaio gea laneako, eta gauzak iteko, eta alperra izatea, gauza okerragorik ez dago. Hori da, oraindikan nahiko bizirik dirauen moral hori, ez da. Bueno, moral hori, komentatu izan dugu, gentilaroan baditugula lengusuak, eta lengusu horiek Ipar Europan daudela, gentilen mitologia gu bezala gorde dutenak, edo baino pixkat gutxixo, baino oraindik nahiko nabarmen. Eta Ipar Europako herrialde horietan, 16. mendean, erreforma protestantea gertatu zen. Erreforma protestanteak bere baitan ditu gentilaroko kezka asko. Gentilaroko kezka asko erreforma hortan jasota daude. Eta da nolabait gentilaroko eta Erromak ordezkatzen duen indoeuropartasun horren arteko talka dago hor. Talka horren arrastoak oraindikan fosilduta hor ikus daitezke, ezta. Bueno, ze gertatzen da? Gertatzen da Euskaldunak gure estatua genuen garaian, Nafarroko estatua alegia, 1600, baina pixkan lentxeago, ez goatzen zehaz midatz, 3 urte lehenago, Joanes Leizarragak testamentu berria itzuli zuen. Datu historiko kurioso bezala ikusteko euskerak estatu bat atzean eukitzeak zen laguntza ematen dion, testamentu berria lehenago itzuli zan euskerara, espainolera baino. To, eta nio. To eta nio. Argitaratu ez, hau zatu egin behar da, zen euskera Lizarragak itzulpena egin zuen, argitaratu behartzen garaian hainbat agintarik eta entreatu ziren batua, euskera batu eredu horren inguruan, eta urtea eta gehiago atzeratu zen argitalpena. Eta bitarte hortan, espainolezko itzulpena bukatu, eta lehenago itzuli zuten, argitaratu zuten euskerazkoa baina euskerazkoa itzuli da lehenago zen. 1571 esaten du internetek. Orduan, liburu horretan, testamentu horretan, horrez dago ezer berezirik, baino bai, aitzakia ematen digu, Nafarroko erresumak segitu balu, hori zan erreforma barruan zegoen, protestantea zan, testamentu berria itzultzea herri hizkuntzetara, latinetik herri hizkuntzetara hori erreforma zen, Erromaren kontra, Erromako irizpidearen kontra zegoen. Orduan, mundu horretan, mundu protestantean sartu bagine Euskaldunak Nafarroko erresumak segitu balu, izango gendun izango ginen beste herrialde, gentilaroko herrialde protestante horiekin katiximakide. Eta hemen, datu historikoa bezala oso interesgarria da ze gertatzen dan. Gu hemen gehatu ginen kontrarreformakin eta Loiolako Ignaziokin Erromako sextoan sartuta, eta Erromako sextoan pobrezia oso laudagarria da. Pobre izatia laudagarria da. Badakizu, gero zeruko beste bizitzan etorriko dira zorionak eta sariak eta ontasunak. Oain pobre baldin bazea, lasai, oso ondo da pobre izatea, ez da? Hori zan Erromako dotrina. Ze pasatzen da protestanten artean? Gentilarotik datozenak, eta esaten dutenak hemen lan inber deulak, lan itxeunak aberastu egin da. Eta pobre izatea oso gaizkiute, pobre izatea da alperra izatea. Mentalidade horretan. Orduan, katiximak hemen pobreziaren gorazarre egiten duten bitartean, 16. mendetik hasita, mundu protestatearen katiximak, hasten dira oso gogo eta bide interesanteak egiten. Zeren alde batetik handaukate, lana egin behar dela, eta lana egin behar danez aberastasuna gauza hona dala, baino elkartasunaren apologia dagoen ez baitare mundu horretan, aberastasuna bai, baina neurri batean. Eta orduan dago dialektika bat oso politia eta oso aberatsa, aberastasunak noraino gozatu behar diren, noraino mugatu behar diren, noraino elkarbanatu behar diren.
hori guztia gu zoritxarrez gure pobreziaren gorazarre romanoarekin gehatu ginen, eta ja pasatu ginen zuzenian pobreziaren gorazarretik obrero despedido patron kolgaura. Erromako dramatismo mediterraneo horrekin, ez da? Eta geratu zaizkigu, 3 mendeko aberastasunaren eta aberastasunaren mugaren inguruko gogo eta ikaragarri interesgarriak, bueno, hortxe daude, guain aztertu nahi ditu nentzako, idatzita daude. Honen bilen eta kosta zait. Ume batzuk entzuten ziren urrunean. Bai, horne bilen Pink Floyd giroan izan ere, gaurko egunez editatu zelako The Wall disko mitikoa. Eta hemen, obrero eta zarizala Juan Ignacio pentsatuet Another Brick in the Wall, nahiko obrero lana bazela. Abesten jarri duzu? Bai, gustatzen zaio, Da, gure ikasketa amaierako bidaiko parrandatako abestia? Abestia. Oh! Iba. 1969an gaurko egunez editatu zuten, hori baino berandu gointzen noizuk ikasketa amaierako bidaia. 80ko udaberrian. Ordurako puri-purian tope zebilen. Pero gauza asko egin dira, pelikulak eta reedizioak, hau, entzuten ari garena 80ko hamarkadako remasterizazio baten soinua da, baina tira, jatorrizkoaren oso soantzekoa da. Uso eta metaxa lurrunetan kantatzen genuen. Non? Ouso eta metaxa lurrunetan. Azpiritula badituzu goi juri? Ez dut lortu. Ouso eta metaxa ez dizu zautzen. Greziako patxarrak. Ouso eta metaxa. Bida, bai, ointxe, Googleek ezautzen ditu. Eta Juan Ignacio gero. Ui, Juan Ignacio. Gauza bat kontatu behar dizut. Amatxo maitia. Bueno, ez dakizu, zenbat txalo jaso nitun aurrekon pazkari aukinun Getarian. Elkano jatetxean. Ai, ama. Bueno, eta hasi nintzen ni, badizu Getaria Kaetariatik datorrela, eta Kaetariak eta Galiziako Zedeira, eta bueno. Eta sekulako txalo zaparrada jaso nun, Juan Ignacio kontatutakoa kontatzeagatik. Baina, memoria ona behar darotarako, meriturik ere bazen oenzuk tartean. Zuke merituren bat izango zuzen, nahi txaloek ez diate egin. Ez da baiatu beharko litzateke Goiuri zure kontatze horren balioaren inguruan, balioaren transmisioaren inguruan, eta balioaren teoriak eraiki beharko genituzke, baina hori akaso beste egun batera gotzi beharko dugu, ze gaur saioa agurtzeko ere ordua badugu. Txorakeri bat, egunen batean badakigu, berriz ere itzen behar dugu Santiago bideaz, ez da? Bai. Bueno, balio sorrerak badu konnotazio kulturala baita ere, ez da? Eta ejemplo bat oso politia hori da. Beida, erdiaroan katedrale gotikoak egiten hasi ziranian, Alemanian egiten zituzten altuenak. Izan prestigioa eta jendea juteko. Eta anaina talentu ez zegoen tokietan elizarik altuena itxeko, bilatzen zituzten santuen ezurrak. Eta jende gehiago erakartzen zuen katedralerik altuen aitea baino, ezta? Orduan, hemen bakoitzak badu bere estiloa balioa sortzeko. Eta hori, lotu leike baitaren gaurko mikroskopio elektronikoa eta Cristiano Ronaldon kamisetarekin ere. Ez da lotura nola ingo. Juan Ignaziok, baina tira, bota du. Guk agurtu beharra daukagu, Pink Floyden The Wall diskotik, Another Brick in the Wall, Part 2, bigarren zati honekin, hau da ezagunena. Agurtuko dugu gorka saia, Juan Ignacio, mila esker eta hurrengo arte. Erki eskerrik asko zuit, hurren arte, bai. Keep calm and bigarren kafea.